Kaixenei, ongi etorriak gaurko streamera. Gaur ikusentzunezkoi buruz, euskarazko ikusentzunezkoi buruz, edo euskaraz ikus daitezken ikusentzunezkoi buruz egingo dugu. Eta hortarako Xumar eta Ioritzekin gaude, Xumar zer non ikusitik eta Ioritz pantailak euskarazetik. Kaixo bi. Kaixo taldeon. Ebe. Vale, luze ari da hitz egiten gai honetaz, denbora desientetik datorren goza da, pantailetan euskarazko edukiak eukitzearen edo egotearen aldeko mugimendu hau. Zein da momentu honetan, nola ikusten duzu momentu honetan egoera? Zein da gaur egun daukagun egoera? Lortuta daude gauzak? Ez daude lortuta? Nola gaude? Eusartuko ez, Xumar? Bueno, gauza lortuta badaude, oain mila gauza daude egiteke, oain digan, ez? Abide zer non ikusitikan, bueno, ezautzen ez dunantzako, pentsatzen dut hau ikusten da bilen jendeak ezautuko gula zer non ikusi, baina ezautzen ez dunantzako zer non ikusi da, ba, plataformetan, baina ez bakarri plataformetan, baita zinemetan, eta, bueno, orokorrean pantailetan euskeraz dauden edukien katalogo bat, izango litzake zer non ikusi, eta hor, ba, aipatutakoa, plataformetara igotzen diren, euskeraz igotzen diren edukiak eta ditugu zerrendatuta, baita zinemetan ere, eta adibidez, zinema sailan, ba, ez dago kasi mugimendurik, kasi ez da pelikularik estreinatzen urtean euskeraz, orduan, hortik hasita ja, lan desente dago egiteko. Plataformetan, egia da, ba, guain bi urtekin konparatuta, ba, alde desentekoa da hola. Gehien bat Netflix eta Prime Video die euskeraz edukiak beraiek sortzen dituztenak, edo, bueno, sortzen dutena azpititulatu edo bikoizten dituztenak, eta baina dela bi urtekin konparatuta, ba, mugimendu askoz gehiago dago, eta hori postekoa da, eta hori lortu da, ba, pantailak ikusi, oza, pantailak euskaraz, eta beste egitasmo batzun gatik, gehien bat, orduan, gauza lortu die, baina egia da gauza desente dagoela egiteko oraindik. Beste galdera bat daukana da, zineari buruz. Lehen esan dezue zinean pelikula gutxi daudela eta nik gehitzen dut horretan, pues, asko diala oso umentzako eta esan dezagun, bueno, ez diala ere ez munduko pelikula desiragarrienak, ez? Kasu askotan, ez? Beti baino kasu askotan. Zer egin daiteke hor? Zer esan nahi dut? Zein izan barko liateke horre egiten dituzten pasua, urrengo pausoak bai herri mugimenduak, bai arduradunek edo zinemek edo pixka bat zer behar dugu hori aldatzeko? Bikoizketa behar da inbertsio gehiago eskubideak izateko gauza potenteagoak ekartzeko? Zer da behar dana zinearen egoera aldatzeko? Bueno, igual daenti pixkat, ez? Aipatu dituzu horre klabe batzuk instituzioen aldetik, ba, bueno, gu askotan, ez? Igual gertutasunagatik katalanekin hitz egiten dugu, ez? Nahi gabe, ba, konparatu jengea eta, bueno, erlazio minimoa daukagu eta bueno, guk pixkat inbidia sanoa, ez? Alde hortatik, instituzioen aldetik han egiten dien, bueno, dauden joerakin edo egiten dien inbertsioekin, ez? Hori alde batetik. Gero bestalde, ba, bueno, beste burruka bat da, sentsibilizazioa nik ustet, baita ere, ez? Saltzen digute agian nazioarteko, ez? Superproduzio horiek, ba, bueno, jendeak errazago, ez? Ohituta dagoela erderaz ikusten, gaztelaniaz bereziki edo frantsesez, eta abar, bueno, claro, hori da pixkat, ez? Arazue ebitatzie, ez? Azkenien, claro, beti hola jarraitzen badeu, ba, beti hola izango da. Ordun, inbertan da igual jendia sentsibilizau, ez? Ze lortu izan die gauzak hemen historikoki eta belaunaldi bat bagaude, ez? Horre dragoi bolakin eta hasi ginena eta pelikula euskeraz ikusten genitunak. Ordun, pixkat hori iraultzea edo horri buelta ematea, baina claro, hortako behar deu bikoizketa bereziki, azpitituluak ere bai, hortako dirua behar da,
eta noski jendeak sentsibilizatzea hori eskatzeko, ez? Eta bueno, alde hortatik guk ikuste dugu, hoxe, ba igual oindala bi urte baino, igual jendea sentsibilizatuago, igual alderdi politikoak ere apur bat sentsibilizatuago, edo behintzat hasi dire zehozez esaten, eta bueno, gu hor gabiltzez, burruka baten gu bakarrik ez, beste talde batzuk ere bai, eta hortxe, jarraitu beharra ez, horrekin jarraitu beharra. Ba, nik uste, hitz batian labur biltzeko, nik errango nuke, gai horrekin behar dela estrategia bat. Zinemetara euskara amateko behar da estrategia bat. Joritzek aipatu bezala, Kataluniara desente behiratzen dugu, euskaldunok pantailan inguruan, eta ikusten duzu, ba, sare sozialetan, generalitateak, berak, kultura, sailak, mugitzen dula ekainan, oain jarri dute, ekainan estreinatuko da, ez dakize, film, katalanez, ez dakize, azteko dago borondate bat, generalitatean aldetik, hemen ez da ona, ez EAN, ez Nafarrun, ez Iparraldein inondik ere, orduan borondate, eta kar, borondatea doa lotuta ere, diruakin, noski, hori ba, estrategia da lima duzu eta garbi da lima duzu ze garrantzi didun kasu hortan katalanantzako zinemak katalanera eramatea, ba, noski hor gero diru desente inbertitu behar da, baina joritek esan duna kontzientziazio hortan, adibidez, generalitateko kultura saila ditu bere sare sozialetako kontu propioak, non iragartzen ditun, adi, pelikula bombazo, eta karo, eta di, pelikula bombazoa dire, guantxe, aipatu du, bueno, goen dela gutxi estrenatu, oza, aipatu dute estrenatuko dela, adidez, Baiana, gehien bat, umiena, baino, Baiana bigarren zatia, katalanez, oain ez goatzen zen gehiago, Beetlejuice, Tim Burtonena, oain remakea etorriko dela, hori ere katalanez, oza, die pelikula agiz potentiak. Orduan, dago borondate bat, dago estrategia bat, katalanek, aspaldi ikusi zuten katalana, ba, berpizteko eta normalizatzeko ze garrantzi duten pantailek, eta zineari dagokionez, ba, dago generalitatean aldetikan, borondate eta medio desente jartzen diela. Eta aipatzen dena, oso, aipatu duzuna, hori, izango litzake, ba, agintari eskatu beharko geniokena. Eta gu normanako bezala, ba, joritzek aipatu duen kontzientzia horrekin lotuta, adibidez, bantxe Katalunian ikusi da, sinadura bilketa bat, egin dute bandela aste batzuk, Crunchyroll plataformari eskatuz, bueno, edo, produktorari edo eskatuz, nes goatzen guain ze film den justu, zugeneko igual jakin gotu, baina. Haikillu, bai. Hoi da, guain arte katalanez egon dienak, ba, ez zuten asmorik katalanez estreinatzeko zinemetan, eta egon da mobilizazio bat, ba, herriana, eta katalanez sinadura bilketa antolatu zuten, pum-pum, eta guain txikusi berri dut, lortu dutela katalanez bikoiztiare, bai, orduan uste dut, herritarrok ere badugula zer errana eta zer egina, eta iruditzen zait, katalanek duten kontzientzia kolektibo hori eta dagoen mugimendu hori pantailen inguruan eta katalanan inguruan, ba hemen oraindikan falta zaigula pixkat aktibatzeko, ez? Baina uste dut guk ere badugula herritar bezala zer errana eta zer egina. Bai, eta bueno, instituzionaldetik ere faltan botatzen da behaiek ez izetie tiraka dabiltzanak horri, ez? Horrek inbidia san hori, ez? Azkenien ez da berdine instituzioetatik, ez? Jendia kontzientziatzen ibili edo ez? Gu bezalako jendi ondo dago, baino beste indar badaukate eta gero Xumarrek aipatuna, estrategia eta estrategia epe luzera begira eta sistematiko, eh? Ez atrankaz, ibarrankaz, oin, ba hori, oin lekzioa datoz, eta pixkat ez dutu, eta venga, lau izango ditu, eta ez, epe luzeako estrategia bat, inbertsioak, zenbat bideratuko dan, zertan, eta pixka sistematiko izeti, Xumarre aipatu duna, ba, hilero, edo, ez dakit, konstantea, ez? Hori pixka faltan botatzen dugu, bai. Ni hor, pixkat, bi aldetan esentitzen naiz, bai antolatu eta bai zale. Eta hor, nik uste katalanekin alderatuta hemen falta zaigun punts bat nahiko argia dela. Katalanek zaletasunetik zaletasunetik tiraka dauzkatela kriston espazio pila. Dauzkatela blogak mangari buruz, manga eta animari buruz, berriak emateko beraiek beraien zaletasunetik. Eta orduan, egin dezaketela, kasu horretan adibidez, agian egin dezaketela Haikiyuri buruzko kanpaina bat zaletasunetik beretik. Eta nik uste horrek askotan errezten dula.
Eta gure kasuan, pues, nik hemen elkarrizketa duten jende asko, jende ezberdinarekin gertatzen zen gauza bat, ez? Eta zen, adibidez, itzultzaile bat, mangak euskeratu dituen tipo bat, eta esatezun eske nik ez daukat harremanik zalegoarekin. Nik ez dut ezagutzen euskal zalegoa. Osa ez berak pertsonalki, baizik eta ez ezagutzen euskal zalegoa, ez dago euskal zalego detektatu bat, ez, agian telegrameko talde bat kenduta, ez dago errex. Eta orduan, euskaldunok ahotsa hartzea eta zaletasunetik hartzea baita ere zaildu egiten du horrek. Eta nire irutzen zait hori potentziatu behar dela. Ez da helburu bakarra, obviamente, baino, nik uste Twitchetik eta espazio honetatik hortan saiatu behar gala. Eta hori dela gure, ez, gure egin beharretako bat, edo gure aportazioa izan daitekena, ba hori, euskaraz bizitzari. Dala, zaletasunak euskaraz bizi. Eta irutzen zait horrek ekar dezakela aldaketa oso handia, porque esan dezuen bezala, erakundeak, erakundek ere behar dute zerbait, ez? Eta, bueno, uste, esan dezuela, erakundek behar dute zerbait, bultzatu behar dira nolabait. Eta, klaro, oso ondo daude prentxaurrekoak erakundeak bultzatzeko, baina iruditzen zait, presio, herri presio bat askoz eraginkorragoa dela, balin baitu foko ezberdin pila bat, ez? Eta uste gu izan behar gala fokoietako bat. Izan behar dela. Lortu behar degula, ba, jendea sarean, eta espazio guztietan bizi alizatea bere zaletasunak. Eta iruditzen zait, horra adibidez, nik faltan botatzen duten zerbait da, euskaraz dagola oso jende gutxi hitz egiten pelikula gustatu zait, esaten. Bai, hori falta zaigu, eta pixkat lotuko nuke, bain, arrotze, ez, Euskal Herrian euskarazek antolatu duen arrotze aste honetan, ba, sortzaile, zuek sortzaile, pixkota hartu duzuen rol horrekin, ez, falta da, joera euskaraz hitz egiteko, ba, mila gauzen buruz sarean, ez, falta da, jende TikToker gehi euskaraz, YouTubeen, Twitchen, eta beste mila foro eta olakotan, euskeraz, ba, hori zuk aipatuzuna zaletasunen inguruan, bai hitz egiteko, eta bai, gazteek eta orokorrian jendiak ohitura hartzeko euskeraz jasotzeko, ez? Gauzak orokorrean bai TikToketik bai YouTubetik gan, ze horrek azkenean ere hizkuntza ohituretan uste dut eragin handia dula eta hor da ikerketa soziolinguistikoak eta bar eta hor uste dut bai herritarrok badugula orain hori nola artikulatu, ba zaila izango da, baino egia da hor lan handia dugula egiteko eta Kataluniara begitzen balin badugu egia zuk aipatzen dituzun kasuak hor daudela, askoz joera, egia da urte desentez gehiore badituztela gai honetaz kontzientziatuta orokorrian, orduan uste dut, guaindikan bidia dugula iteko. Eta jende gehiago dira, gauzaskotan dira, inkomparableak. Baina, adibidez, Jaikiuren kasu konkretuan, ez nahi honetan zentratu, baina Jaikiuren kasu konkretuan, TV3-en eman dute guztia, Jaikiu guztia. Eta orduan esaten zuten zale, klaro, osea, nola da posible, Jaikiu guztia katalanez ikusi eta gero filma gazteleraz ikustea, ez? Ba, guaindela gutxi Dragoi Bolan film bat estreinatu zen zinemetan, eta euskarara etzen bikoiztu, guain arte gehiena bikoiztu ziren, eta azkeneko etzen bikoiztu, eta hemen ez nun mugimendu berezirik somatu, etzen reguelo handirik egon, ez? Orduan, bai, garbi dago, agintari eskatu behar diogula beraiena eta egia da presioa ingabe, ba, askotan borondatea handirik ez dutela, ez die muituko, baino bai, gu horrek ere haber nola lortuko dugun, piskatori den artikulatzea eta mugimendu sendogo bat izatea, bai, edo zergozetako. Orain ingo izuten galdera, da improvisazio totala, baina justo sartzear gendela, bale? Osa da, notizia ultima hora, sartzear gendela, esan du, bueno, Pedro Sánchezek, bueno, uste da la notizia ultima hora, Pedro Sánchezek anulatu du bere agenda guztia eta ematen du agian dimititu dezakela. Hauteskundeak egon daitezkela Espainian. Gure markoa da Espainia? Ez da gure markoa, baina eragiten gaitun, bai. Orduan, pixka bat, euskara sustatzeko espazio zitzen dugu orain. Baukate Euskal Erakunde Autonomikoek eragin gaitasunik hori aldatzeko? Zeinengana jo behar da, erakundetara joko bagenu, zeinengana jo behar da hori alda ezan. Nundago horren? Nik ustete Euskal Erakundiek hor zeresan handia eduki dezaketela.
eragina handia auki dezaketela. Eta bueno, onartu izan legearen arabera betetzeakin eta abar, nik uste eragina handia, osea hor lana da hola jeko. Agian hemendik 10 urtera ez dakit. Nabil esaten nere kasu idealenean, onenean, euskal erakundeak egin dezaketen guztia eingo balute eta mugara iritsi, ojalá. Ba, agian beste norbaitengan presionatu beharko genuke, baina nik uste oraindik hemen asko dagoela jeko. Bai erakundetan, bai alderdi politikoei eta jendeari ere bai, Eta eskumen instituzioari ere bai. Eskumen aldetik, bai. Berez, eskumen aldetik ere, autonomia erkidegoek badute nahiko eskumen arautzeko beraien, adibidez, Katalunian eta Valentzian eta beste Andaluzia bezalako autonomia erkidego batzutan badute ikusentzunezkoen kontseilua adibidez. Ez dago ez EAen, ez Nafarroan, ez dago kontseilu hori eta kontseilu horrek arautzen ditu, ba, ikusentzunezkoen inguruko hainbat arau, edo zinema legeare adibidez Katalunian badute zinemaren industria guzia arautzen duna, baina baita ere, ba, zinemetan estreinatzen diren filmen euneko ez dakitzen batek izan barula katalanez, hori dena araututa dago, eta autonomi erkidego baten eskumena da, kasu honetan Kataluniana, hemen berdina izango litzake, eta eskumena zalantzari egon litzake, falta dena da oraingoz borondatea, edo agendan lehentasuna eukitzia gaiak, baina eskumen aldetik aurrera pauso haunitz egiten alko lirake dudari gabe. Bai, da gu aldarrikatzen daramakigu hori ja, kontseiluana esaterako, eta hori hemen egin daiteken gauza bada. Bai. Esaten du Arkakusok, bai ala da Sánchez bere emazaren kontrako kanpaina dela eta dira hauteskundeak. Ia, igaz, horrez indut. Ez dakit ez zer, lehenengo notizia... Nik ez dakit ez zerrez, baina komentatu dut, pentsatzen detelako, izan daitekeela zerbait, eragin dezakena ikusentzunezkoen kontuan. Ez dakit nik zenbatera arte, ze hori egon nintzen komentatzen orain dela denbora bat, norbaitekin ez nire gauratzen zeinekin, ari diala teorian bere kabuz itzultzen eta euskaratzen gauza batzuk, ez? Osa, esan nahi dut, plataformak beraiek ari diala bere kabuz itzultzen eta euskaratzen, edo hori nola... Bueno, berain kabuz, igual, joritzek. Ez, esan sumar, esan lazai. Bai, azidiek gauzatxuek egiten, guztiz beraien kabuz ez, hori igual sumarreko beto zehaztuko du, baino ari diek gauzak egiten. Horre, gut beti esan deuna da, ez? Azkenien plataformak, plataforma privatuak die, eta behaiek interes badaulako jendute, hori argi dago. Baina edozein momentutan, interesa ez daukaten momentuan, edozein momentutan hori moztu dezakete, eta hoien esku nik uste ezin deula egon. Egiten badute oso ondo, gutxaloa joko izkiogu, eta erraztuko deu, eta laguntza eskaten badigute, lagunduko diegu. Baina gure planteamentua da ezin deula gure euskarazko edukinak beraien eskuen edo beraien erabakien menpe egon, ez? Bai, eta hor, justu aipatu duzula Sánchez eta Espainiako gobernua, ba, egia da gaur egun Netflix eta Prime direla bakarrak aipatu guain arte edukiak euskaratzea ituztenak, baina erratut berain kabuz ezetz, ze berez ikusentzunezkoen legea onartu zenean Espainia mailakoa, errezek proposatuta, eta bueno, Euskal Herritik ere ba, hor egon ziren kontaktuak eta ba, pixkat euskarare sartzeko eta nola bai destuteko, orduan dago ikusentzunezko lege bat Espainia mailakoa, nun araututa dagoen berez plataformek Espainian, ez dakit zehazki nola den, ma, sedia dakaten, goitza dakaten plataformek, euki behar dutela urtean euneko minimo bat imar dutela bikoiztu hizkuntza autonomikotara, bai, eta fikatzen bali mazaten Netflixa zerbait bikoiztu edo azitulatzen dunean, egiten du automatikoki katalana, galegua eta euskerara. Orduan, pakean doaz. Hori da, denak elkarrekin doaz, ba, justu horregatik an, ez? Eta golako, guain zifra ez dugu horatzen, baina urtean die ez dakitzen bat film bikoiztu, eta ez dakitzen bat azpititulu hartuzte, legez. Orduan, hori bai, Espainiako gobernuan zera batetik torri zen, baina egia da, legea onartu zen, baina ez dago zigorrik betetzen ez du nantzat. Orduan, Netflix eta Prime bai ari dire, bai horitzek aipatu duna, azkenean enpresa pribatua dire, eta esatute, ba, bueno, hor da bil, ez? Zerbait estrenatzen bada potentia, ba, ez, abatarrekin, pantailak euskarazek, zer non ikusi, kriston bombu eman genion, eta jende pilak ikusi du Netflix, orduan pixkat propaganda itentzai omendik ere, orduan beraiek enpresa pribatua dire, etekinara ikusiko dute, eta nik uste alde batetik lege hori dagolako, baino bertze batetik komenitzaielako, ekonomikoki,
egiten dutela hori, baina bertze batzuk, Disney Plusek adibidez, berez legean araberare behartuta egongo litzake, baina ez du ezer, euskeraz, zero. Eta horrela, bertze plataforma batzuk, HBOk eta Borondatea eta erakutsi dute, baina momentu honetan, ba, dituzte lau film eta ez dute beraien kabuz egiten, orduan legea hor dago eta egia da, ez dela bere garaian nahiko litzaken bezain zorrotza eta bar, baina iten bali madute delako, osea, dela lege hori hor dago lako. Bai, hor gaina, kuriosoa da, Sánchezek horre ere beste jugada bat intzun, azkenengo momentuan, legea atera aurretik, RF-ekin, ba hori ez, adostuzun hori, hemendik indarra gintzan, eta abar, portzentai bazan, enaiz gauratzen euneko amabi edo, euneko zazpi, enaiz gauratzen. Baiezkoa eman zun, eta azkenengo momentuan, erantzizun, ba, Espainian egoitza zuten plataformei bakarrik aplikatzeko, ez? Kuriosoa da, ba hori, oine, kanpoko plataformek edukin gehiago ari dila jartzen, ba adibidez Movistar bat baino edo berez, ez, egin beharko luketenak. Baino, bueno, behintzat guk hori txalotu egu eta horrek guk alde positibo bat edo irakurketa egin berbadeu, ba bueno, agian plataformak hasi baldin badira, ba agian beste batzuk, ez? Azteko, ba, igual, aztapena edo izen daiteke, edo naiz eta atzetik junez, edo erreklamo bat, edo. Hor ere lan handia dagoiteko plataformen inguruan, ze adiez, berriz ere Kataluniara behiratuta, Katalunian badireia urte pare bat, diru laguntzak sortu zituztela, plataformek bikoizteko zuzenian katalanera, eta azpititulatzeko plataformek zuzenian. Eta adibidez, HBO batek, oen dela bi urte, etzula katalanezko bat edukirik, kriston, audiopila TV3-ekin egindako hitzarmen baten bidez eta igozitun kriston audiopila eta HBO adibidez hasi da gaur egun katalanera bikoizten kriston filmak. Osea, Dune bigarrena, oan zinean dagoena maindikan, amintzatu dute ja katalanera bikoiztuko dela estrenatzen denerako HBO-n. Osea, die pelikula hiperpunteroak eta diru laguntza horien bidez HBO eta gainako plataforma batzuk zuzenean katalanera bikoizten dute. Azkenean, beraientzako ere errentagarri izango da, diru laguntza batekin bikoizten duzu filmat eta jendia erakartzen duzu, ez, zure plataformara. Orduan, hemen adibidez, EZAen eta Nafarroan ere, noski, ez dago inolako diru laguntzari plataformetarako, da orduan, plataformek ez dute gehiegi egiten, nun eta Netflix eta Primek gauzatxo batzu, baina, bueno, ez dara gehiegi, baina Dune bigarrena zinean dagoen bitartin anuntziatzia katalanez estreinatuko da HBO-n, netzako hori, hostia da. Eta hori da, hori da beste adibide bat, ez? Hemen autonomia erkidegoan eta Nafarroan eta bar, egin daitezkenetako beste adibide bat, ez? Ba, diru laguntzena eta politika horiek, ez? Horiek bai hemen egin daitezkela. Ba hori, Madrid edo Parisi begiratu gabe. Ni nago nire herrian mintza praktika proiektu batean da eta nago zinezale batekin, bale? Osea, ez dago ohitua euskaraz bizitzen, bere ingurua gazteleraz bizi da, euskaraz daki, eta zine guztien zaio. Orduan zineari buruz hitz egiten dugu askotan. Eta askotan gertatu zait, esaten dioala, joe, hau estrenatu da euskaraz. Eta esan dio, joe, ba ikusiet, baina ikusiet gazteleraz. Eta hori da arazo bat bastante handia daukaguna, hasi ke horregatikan egin behar da, zernon ikusiren espama alde guztitan, porque, eta bueno, pantailak euskarazena ere, egiten dezuela ere horren inguruan lana, baina zernon ikusi katalogo bezala, pues hori, visuala. Azkenean, jende asko ez dulako ikusten euskarazko, bueno, jende asko ez dulako ikusten euskarazko, gertatzen dalako askotan, jendeak ez dule ikusten euskeraz, ez dakilako euskeraz dagola. Naiz eta euskaraz egon, naiz eta euskaldunak izan. Eta hori da, arazo oso potente bat. Askotan gertatzen da hori, askotan. Eta, bueno, ni iztakit, ni nere inguruen, ni, bueno, ni arnazunetan eta desente moitzen naiz, eta bizi naiz, eta, takit, askotan hitz egiten dut, ez? Gure belaunaldiko jendeakin, eta umie dauzken jendiekin, eta bar, eta aipatzen dizkiet, ez, gauza, jo, ba, hau dago, edo bestea dago, edo, eta harrituta gelditzen diet, ez, hori euskeraz badago, eta, jo, bai, eta gaina jendean lanai esker, ez, ba, hori, ez, beti aipatzen diet, ba, zer non ikusi, euskal encodings,
eta jendea egin dabilen lana, ez? Eta hola mila adibide, eta jo, askotan harrituta gelditzen die, eta nahi gertatu zait, ez? Ole, guraso taldeekin, eta bar, eta behaiek eskatu, jo, ba, bidali mesedez esteka bat, edo zeo zer, orokorra, eta hau lotukoet lehen itzein dezunakin, ez? Igual, gune koordinatu batzuk behar ditugu referentzi moduen, jendea, jendeak eukiditzi ditzala referente koordinatu edo gune erres batzuk, ez? Apur bat, pixkat, biltzen dutena, ba, zer non ikusi iniziatiba zela, ez? Gauza oso erraxa, iristen zaizuna, eta jendeari errazteko, euskarazko eduki horietara iristeko, eta aukera eukitzeko, ez? Aukeratzeko, ze pixka bat dago dana zuk esan zuna, ez? Disperso, eta agian bakoitza bere gustoko edukien bila dabilenak, igual topatzen du, dagoen hori, asko gustatzen zaiolako, edo dakielako asko gustatzen zaion mundu hortan, ez? Euskaraz eginda hau, edo ez dakin hork egindu. Baina igual, faltada hori, ez? Lehen esaten genuna, Katalunian eta igual koordinatuago dago hori, edo landuago igual, eh? Eta gune batzuk sortu erreferentziazkoak, eta jendeari heldu arazi hori, norberak ibili beharrean, ez? Eta pixkat zer non ikusiren filosofia hori izan da, ez? Bueno, izena bera, dio, ez? Eta oso erresa da, ez? Guraso bati esan, jo, ba, sartu zer non ikusin, eta hor dakazu kriston katalogoa, eta hor dakazu edukin pilo bat, bai plataformetakoak, eta abar, eta olako gune batzuk, ez? Erreferentzialak, jendeari errez iristeko, eta hoiek indartu eta potentziatu, eta gero hor barruan, ba, euki, ba, piloa gauza, ez? Sortzaileenak. Bai. Igonek, edala bikoiztalea, esaten du, nire inguruko jende, kontestua ulertzeko mezua, nire inguruko jendea ere harrituta geratzen da, ba, imaginatu beste honor, hori. Bai, claramente. Bai, nire, aipatu nahiko nuke, zer non ikusiko kide bezala, oza, iruditzet kriston lana dugula iteko, baina ez garela asmatzen ari, zer non ikusi bezalako erraminta simple eta potente bat, zabaltzeko, ze jendiak ez daki, pantaila euskeraz, zer den ere, jende desentek ez daki, egitasmoa bera existitzen denik ere, ba, nimen Donostin bizi naiz, eta Donostin bertan inguruan, lanian eta bar, jende desentek ez daki, eta zer non ikusi ja, zerra nik ez. Orduan, iruditzen zait kriston lana dagola, eta asmatu garko genukela nolapait, ba, jendiari erran, estrainaldia daudenak, edo Telegram kanala, bale, mundu guztiak ez duela Telegram igual, baino, sartu tarteka, edo baitaren norbanakoari eskatu dezaiok egun esfortzu txiki bat da, pelikula jartzen duzunean Netflixen edo nunbait, behiratu, ze aukera ditun, azpitituluotan, audiotan, ez dela segundoak kostatzen da, baino, jendiak ez du inondik ere joerari, oza, sumitzen du euskera ez dela ongo, edo ohituta dago ere, bueno, hor, ez dakit, aterako den, baino, gehien bat Euskal Telebistatik eta inden atzera lana, ez? Ba, garai batean bikoizketa askoz gehiago zaola, pelikula nahiko potentia bikoizten ziren eta bar, azkeneko 20 urtetan bikoizketa gainberan joan da etengabe, eta jendeak nik uste galdu kasi erabat ohitura ikusentzunezkoak, ikusentzunezko klasikoak, pelikula telesaiak euskeraz ikusteko, orduan, gaur egun jende haunitzek asumitua du, ba, euskeraz dago, ez Netflixen ez Primen, eta ez saiatu gore, ba, play eman eta jartzen bai gaztelera, gaztelera eta punto, ez, baina uste dut lana handia dugula esparru horietan ere, ba, jendian gana iristeko eta jendiare kontzientziatzeko pixkat orokorren, jende masa handi bat, kontzientziatzeko, ba, euskerare hor dago, eta zenbat eta gehiok ikusi, oza, sorgin gurpil bat izango dela, zenbat eta jende gehiok ikusi, ba, orduan eta gehiok azititulatu da biko iztuko dute, ez, ba, orduan importantia. Bai, nik hor sartuko nuke ez, igual erakundeena aipatu dut gehien bat, baina hor nik uste eldana badukagula, eta gune horiek edo sortzen baitugu eta zabaltzen baitugu da zuk aipatzen zenuna lehen, ez? Agian presioa iteko gero eta jende gehiago kontzientziatu, kontua da jendearen gana iristea, ez? Eta eskura ematea, hori da kontua. Eta pena bat da, ja egiten ari dien gauzak, ez aprobetxatzea, ez? Xumarrak esan duna, zer non ikusi bat edo pantalla euskaraz bat hor katalogoa dauzketzu, baliabide pilo bat, guk dokumentua euskagu, baliabide pilo batekin, sarean erabiltzeko, ikusentzunezkoak, eta baliabide gehiago, hezkuntzarako prestatuta espreski beste batzuk, eta hor, jendeak lana handia egin du, eta pena bada, hori ez, zabalkunde horretan, agian, ez dakit, asmatzen aiotean, edo lana handia dagoela egiteko, edo agian berdegulako denbora bat, ez, gune potente horiek sortzeko, eta jendearen gana iristeko, ez dakit, baina badaude gauzak, badaude. Neri hor, barre egiten diate, nire bideo guztitan zer non ikusi aipatzen dutelako, eta ematen du, naizela zer non ikusien propaganda zerbitzua, que ba naiz.
Baina hortaz aparte, iruditzen zait oso garrantzitsua, porque eske gertatzen dana da hori, esan bar da 5000 aldiz, eta 5000 aldiz izatea ez da nahiko izango 5000 eta bat esan barko dalako, baina ezagutarazi behar da espazio guztietan. Ni orain dela gutxi egon nintzen altzon, euskararen historiari buruzko ikastaro batean, eta azkenengo eguna zen etorkizunari buruz. Eta etorkizunari buruzko egunean, aprobetxatu nun, aurrikusten jende gehienak etzula ezagutuko ezter non ikusi ez beste gauza asko egiten dianak, hortaz hitz egiteko. Eta euskaltzale dian pertsona batzui, esateko, ei, aurre dago, kontuan hartzen dezue. Eta askotan ez ezagutza, eta urrun sentitzea, espazioak urrun sentitzea izaten da, haien gauza hori, ez? Orduan iruditzen zait, jun behar dela, egin behar diala gauzak, eta adibidez hemen azpian, dago ere beste spam espazio bat, dela ZNI TV aplikazioaren zea, eta ZNI TV aplikazioa da YouTubeko euskarazko edukiak aplikazio batean ikusteko hori aplikazioa. Orduan, horra sartuta, adibidez, nik esaten deten asko da, nik egin dezaket kanpaina nire kanala ikusteko, ikusi nire kanala peña, baina ZNI TV ikustea esaten balin bat, eta inaiz nereaz gain 200 kanal gehiago jartzen jendearen radarrean. Orduan, nahi naiz jartzen euskarazko eduki askoz gehiago, oso anitza, eta gehiago nire kanala ez gustatzen norbaiti, igual gustatzen zaio ni zerakitzer. Eta irutzen zait horrela joan behar gala espazioak irabazten. Eta egin behar da lan pila bat. Porque egin behar da lan pila bat. Porque pantailen mundua jende askorentzako arrotza da. Osa, ikustea besterik ez dago diskursotan ze urrun dauden pantailak. Eta aipatzen dienean aipatzen dira pantailak. Ez da esaten, esan nahi etena da. Pantailak aipatzen dienean diskursotan, esaten da pantailak. Baina ez da kontzeptu abstraktu bezala ulertzen esan nahi etena. Ez dagolako gertutasun hori, jende askorena. Hitz egiten duen jende asko, ez dauka gertutasuna, pantailekiko. Orduan horrek egiten du, egin behar izatea lan askoz gehiago, porque ez daude familiarizatuta. Hori da nire puntua. Bai, eta egin berdinean gaude, erabat familiarizatuta pantailekin, bai mugikorrekoa, bai ez dakize, o sea, egun osua haude pantaila baten aurrian, bai. Orduan, eske, bai edo bai, zerbait egin berra badago. Bai, hori. A ber, Arkakusok esaten du, a ber, Arkakusok esaten du, bingoan sartu behar dut altzokoa, Arkakuso da nitaz barra iten duna. Bale? Eta esaten du, nik sentsazioa dut, serio, sarea Plutonen inguruan dagoen zer dela uste duela jendeak, eta ez, tio. Gure bizitzako beste espazio bat da. Bai, basikamente hori da. Eta, bai. Eta sarearekin, ari gara, plataformez, eta, eske nire ustez, bikoizketan egondan austura horrek, urtetako austurak, ekarri du deskonexio totala. Ja, oza, berriz, reprogramatu behar da jendean, nola, esateko, ez? Ikusentzunezkoak euskaraz egon daitezke ondan. Oza, bai. Hor kontua da nik uste, horre onginen, ez? Belaunaldi bat, ontzan fun bat, ez? Bikoizketarena, eta telebista, ia telebista bakarrik konsumitzen genuenean. Bai. Belaunaldi hori, ez? Ez dakit. Ni belaunaldi hori. Gurea. Bai, gurea. Ordun, ze gertatu da? Bikoizkeraren austura hori gertatu zen, eta aldi berean, etorri da, ba hori ez, internetaren goraka da hau, 1000 baliabide, eta dana batera iritsi da. Ze gertatu da, ni gaina irakaslea naiz, eta ikusten dut. Hor, belaunaldi bat zegoen, lantzea naizuna, urrengo belaunaldiak euskeraz kontsumitu zezala, baina gero, hautsi zenean bikoizketaren movida hori dana, orain ja, belaunaldi batzu dauzkagu, berriro ere, erdaretara jotzen duena, eta boom hau guztiarekin, ez? Teknologiaren boom hau guztiarekin, eta internet gaur egun denarekin, ez? Nahi dezuna daukazu, baina horretan bat egin du, orduan, zuk esan dezun moduan,
berrasmatu egin behar dugu edo berpiztu egin behar dugu jendea, ez? Eta esan, euskaraz egin daiteke eta ez hori bakarrik, euskaraz ja badaude gauzak. Eta landu egin behar da, hori nik uste hor lan handia dagoela, eta lehen aipatu deuna, nik uste atal guztia landu behar direla. Erakundeak, jendea, dagoenari garrantzia handia eman, potentziatu, zabaldu, bueno, horra darrasko daude, ez? Bai, eta jendea nik uste kontzientziatu ere bai pixka bat, ez? Eta lehen aipatu Euskal Herrian euskaraz, baina euskaraz bizi nahi dut leloarekin, ez? Ba, sareetan euskaraz bizi nahi dugula, eta adibidez, plataformen Ozeano erraldo jontan, ez? Osea, egunero estreinatzen dire gauza plataforma desberdinetan, uste batzutan dago saturazio puntu bat ere, ze ikusiko dut, ze ez dakize, eta adibidez irizpideetako bat izan daiteke ze estreinatu da euskeraz, ez? Ba, ditut ez dakize plataforma, sartuko naiz zer non ikusin, ikusiko dut ze estreinatu den euskeraz, edo behiratuko pixka datzerago, telesail hau ez nun ikusi bere garaian, ba, igual hartuko dut, eta euskaraz bizi nahi balin badugu, alegintxo bat egitea ez dut erraten, taliban bat izatea, eta euskeraz dauden bakar, gauza bakarrik ikustea. Baina bai, alegin bat egitea eta erratia, ostra, ba, Netflixek estreinatuzun telesaila, emango jota aukera bat. Gero igual ez gustatuko telesaila bera, otena elakoa. Baina bai, kontzientzia hartzia, irizpide bezala, erratia, ba, Ozeano erraldo jontan, milioi bat aukera ditu danan, ba, saiatuko naiz, euskeraz dauden gauzei lentasuna ematen eta proba egiten. Ez pasai gustatzen, ba, tiratuko beste batera. Baina uste dut, kontzientzia hori ere, importantia, baina karo, horrek, lehenengo ekartzen du, ba, hori jakitia, gauza badula euskera, zer dagoen euskeraz, ezagutzia zer non ikusi, eta egia da, markatu neko, egia da, lege aipatu duguna ikusentzunezkoena, aipatzen zituen, eguneko minimo hoiek jarri barra bikoiztuta azpidatzita, baina aipatzen zuen bertze gauzetako bat zen, ikusgarritasuna, eman bertzietela plataformek, hizkuntza autonomikoetan zeuden edukiei. Eta hori adibidez, ez da gertatzen gaur egun, Netflixek, sartzen bazara, navigatzaileko, oza, internet bidez, Firefox edo Chrome bidez sartzen bazara bai baduzu aukera hizkuntza bidez aukeratzeko, ba, euskeraz bikoiztua edo baino aplikazioan, ez mugikorrean, ez Smart TV-tan, ez tabletean, ez dago aukerarik hizkuntza bidez aukeratzeko. Eta berez legiak, bai aipatzen zuen, ikusgarrita esan omartzitza dela, baino, ez da plataforma batek ez du, kenduta Filmin, adibidez badula kolekzioa Filmin euskeraz, edo olakon batez, baino bertzeak ez dute, orduan, hortik kanpo imarruzun honbait esfortzua bilatzeko, edo jartuz duenean peli edo telesail bat bilatu ze hizkuntza ditun edo bueno, Netflixek bazeukan, ez? Ez dakit aktualizatu dago, ne? Baina Netflixek ustez bazeukala movida bat jartzeko audioa edo azpitituluak hizkuntzatan zitun. Bai, baina hori du nabigatzailean bakarrik. Gero aplikazioan ez, osea Netflix.comen sartuta bai eta guk etxea nola dugu portatilo HDMI batekin telebista zar batera entxufatuta eta nabigatzailea erabiltzen dugu eta hor behiratze dut ere bai. Claro, baina aplikazioan eta ez, orduan bai imaruzu, nonbait externotikan eta hor zer non ikusi hortan lagunduko du, baina hor dago lana baita ere, ez? Jendeari gauzak errazten, ez? Hor bai zer non ikusik eta bai pantailak euskarazek egiten dezue sarean lana zabaltzeko gauzak, ez? Uste gomendioak eta nahi sonatzen dit zer non ikusi horren hasi dela, a ber, igual kolatzen denez, baina sonatzeit zer non ikusi hasi dela gomendioak egiten eta egite ditula ere pantailak euskarazek postak tipo trailerrekin eta horrela zehatzen, ez? Hau atera da, baizik eta gauza guaienak, oza, tipo, aste honetako gauza honenak hor lako zerbait, ez? Sonatzen dit? Bai, hor bideoak, oan dela gutxi hasi zen pantailak euskeraz, Gaizka Izagirrekin eta Hamaika Telebistakin lankidetzan, eta zer non ikusi ere, bueno, aldugunean laguntzen, astero euskeraz, karo, hori garai batean, pentsa ezina zen. Astero gauzak estreinatuko zirenik plataformetan euskeraz, eta guen dela bi hiru urte, hori pentsa ezina zen, baina gaur egun, primeran hor dago, eta primeranen ia astero ere estreinatzen dira, eta Netflix eta Primen, eta Filminen ere gauzak tarteka, eta Gaizka Izagirrek itendu aurkezle zera, eta berak, bueno, bere gomendioak ematen ditu, eta hori adidez kristona da, gero aipatzen du bideo guztietan ere zer non ikusi, eta bar, eta egia zabaltzen ari direla bideoak dexente, eta kristona dela, karo, saretarako bideoa da, bi minuto baino gutxiokoa da. Osa, berez, vale, jende gaztia igual oituta, guain dikan gauza motzagoak ikustera, baino, bi minututan, baduzu, aste hontan zer estreinatu den, eta baituzu, hori ez, euskaraz bizitzeko plataformetan, eta
ikusentzunezkotan ere aukera batzuk eta hori kristona da. Eta gero pantailak euskeratzek ere egiten ditu, ez? Trailerrak eta bat zerbait ikusgarri ateratzen denei, bat trailer zatitxo bat, o dena elakoari saretan ere zer non ikusik, ez ditu daimeste, Twitterren da guk automatizatua dugu, da orduan, zer bat eratzen denin, ba, automatikoki igotzen da Twitterera, baina pantaila euskeratzeko bai sare gehiago ditu, eta... Nahi. Horre, jendeari errazteko, ez? Eta jendeari iristeko esporturik egin gabe, ba, ba betu, ba, azte honetan, ostra, ba, hau. Bueno, gustatuko litzai guke, askoz jarraitzai gehiago eukitzi, eh? Baina, bueno, hor gabiltz lanean eta nik ustete hori pixka badala urtetako lana, ez? Lehen aipatu deun bezala. Eta, bueno, gero ba, gaizka bezalako jendea eukitzi, ba, ba, lujo bat, ez? Edo Xumar bezalako jendea. Esan behar da, gaizka aipatuta, ba, ukala berak sortutako talde bat, gai hau interesatzen bali mazaizue, interesatuko zaizuela pentsatzen dut, Telegramen dala zinema gomendioak, eta dala baitare zinemari buruz euskera zitze egiteko espazio bat, eta bueno, urti urkizu dago ere, bere gauzak jartzen hor, eta horrela. Eta horrelako espazioek ere egiten dute pila bat. Zinemari buruz informatzeko euskarazko espazioak topatzen baituzu, askoz probableago izango da pentsatzen dut, euskaraz kontsumitzen amaitza edo euskaraz dauden gauzez enteratzea. Eta orduan hori ere garrantzitsua da. Orduan, nik nire YouTubeen sartzen baldin bazete bideo pila batetan estekatu eta hasi aurkituko zue linka. Ez dauka link garbi bat, orduan. Bueno. Hori, esaten du Igonek ni zeneiren tuitei esker enteatzen naiz. Ba, hoi garrantzitsua. Apa egone. Bai, eta primera no. Aipatu duzue, eta aste honetan ustedet, oa indikan ez, Makusi atera da. Bai, aterako da. Ostiralean da, ez? Estreinaldia, oso okerrez panao. Ogeita zei, sonatzein dugu, ogeita zei, ostiralean, bai, ogeita zei. Ostiralean da, aurkezpen ofiziala ostiralean da, baina... Bai makusi.eus horria eta bai aplikazioa martxan daude. Eta bai zer non ikusi eraztugu bolkatu baindikan, ze baindikan gauza batzuk igotzen gaur bertan igo dituzte gauza berri batzuk eta. Eta bai berri pozgarria printzipioz, ez? Aurre eta gaztetxo pentsatu nahi dugu. Kolektibo horri behirako pixkate onda ez da bai dare, haber primeranekin ezotezen nahiko, ba, pixkate igual banatuko dira indarra, ze primeran helduentzako, primeranen ere posible zen aurrentzako edukia bat zeuden, posible zen pin parentalata jarri, eta ni uste Makusi bai EITB-ek sortu nahi izan duk gune seguru bezala saldu dute, ba, bakizula zure aurra, ez dela omar ikusten ez dakit zer, bueno, primeranen ez daudela ez dara hola kriston gauza basatiak edo, baino bai... Printzipioz albiste ona eta ikusi marko da. Oraingoz hasi, bueno, katalogoa ta pizkat begira ongora zer non ikusitik. Da egia da oraingoz gauza berri gehiegi ez da hola. Dire gauza zarrak eta behirun zeudenak edo are zarragoak. Postekoa da adibidez, Conan detektibea bezalako anime batzuk berreskuratu dituztela. Potxokiak, betiko biziguziko potxokia bezalako klasiko batzuk, gauza zar batzuk ba berreskuratu dituzte. Etzedunak ete behirun eta bar, orduan, bueno, hori ongi, baina nik uste dut ongi dago sortia plataforma eta bat biharrean bi izatea eta nahi zuna, baina igual importantena ez da kanpokoa baizik edukia, ez? Eta orduan, ba, uste dut lehentasunez amarko lukela bain, ja behin montatu dela, ba, edukiak etengabe eduki erakargarri eta berriak gehitzea horret euskeraz aurrentzako, eta bueno, ikusi marko da, printzipioz itxura ona du, baino bai, ikusi marra berdatorzen aste hilabetetan, ze martxa hartzen duen. Bai, nik hor, bai ikusten dut, bai ikusten jotzen du, primeranen ez daude gauza salvajeak, baino daude trastorno alimentarioi buruzko gauza gaude, oza, daude gauza kinkiak, daude yeah. Gauza kinkiak. Ume batek kontestu gabe ikusteko agian arriskutsuak izan daitezkeen gauzak daude. Hain uste hortik dala, bai, bat. Zentzua igual hortik dala, bai. Ulertzen dut. Baina, bueno, ikusi beharko da, haber zer... Ze, neri interesgarri irutzen zait bestalde batetik, eta, bueno, hau da, desira, hau ez da, realitatea honen jarritua, eta... Osa, ez dakitago gertatukan, baina EITB keuki du umentzakotasun joera bat.
ez? Azken urteetan, eta iruditzen zait, hori makusin bolkatzen balin badu. Eta primeranen, egiten balin badu, elduentzako edukia, ni atope, no? Osa, vamos, atopisimo, noa horrekin. Horia, nahiko nukena gertatza, gero, haber gertatzen da, ez? Primerani buruz, badukazu valoraziorik, hilabete batzuk pasatu dira, hasieran ez genekin oso ondo zer espero genezaken, bueno, oren jungea pixka bat, ba, zeduki eta dakarten ikusten, badukazu, ezagit, nola ikusten duzu primeran, ari espektatibak betetzen, falta zaio... Bueno, nik aipamen txiki bat egin nahiko nuke, bakoitzak espektatibak norberanak die, baina bai iruditzen zait, bueno, gauzak egia da, ari direla igotzen, igual ez nahiko enuke bezain bat eta nahiko enukeen bezain erakargarri, nik faltan bai botatzen dut, hasieratik beldur hori nun, eta adidez naziarteko zinema, ez dago, deus. Egia da, telesailak eta bikoiztu dire, beti eskaintzitzaion bikoiztia nazioarteko gauzak, eta bale, nazioartekoa dira, bino dire, Viaplay, bueno, Europa iparraldeko, Eskandinaviako telebista publiko batekin egindako itzarmen bat, telesaileak ongi ongo dira igual, baina ez ditu inork ezautzen. Osea, jendia non, euskerak han egon bar du, orduan jendia gauza punteroan nahi galima ditu, nik uste, bueno, eta uste dut, ete beri ja urte batzu badirela eskatzen zaiola, ba, gauza, ez, laroita marreko, 2000ko amarkadatan iten ziren, Batman, Christopher Nolanen trilogia bikoiztua da, osea, gauza, kaineroa bikoizten ziren, baino gaur egun hori, adidez, primeranen faltan botatzen dut. Uste dut, zentratzen ari dela, haunitz, euskal edukiak, eta hasieratik hola esan zuten, euskal edukien plataforma izango da, eta ongi dago, euskal edukiak egon bar die, dudik gabe, baina nik nazioartekoa da pixkat jendia erakarriko duna, hori faltan botatzen dut, hasieratik, eta ez dut uste, estrategia aldatzeko asmo hondirik dunik, ETB-ek. Agian, utxunea honditako bat hori da, ez? Ba hori, alako superprodukzio batzuk behintzat, baina betikoa da. Horre... Bai, ez dagoela eskatzen ere ez guztia superprodukzioak izatea. Batzuk. Bai, baino... Dakit, eta gaina lehen aipatu den bezala, hori sistematikoki, ba, esan, ba, urtean hiru, edo ez dakit, zerbait behintzat. Hori beti bezala, ba, behaien esku dago eta inbertsio bat eskatzen du, ez? Eta bikoizketa. Eta hor gabiltz, burruka hortan, eta bai, igual utxunei gaundiena hori da. Egin dira gauzak, baina utxuneak ere potenteak daude, agian hori handiena, ez? Bai, egia da, telesailan ingaipatu ditut nordikoak, eta gero gaude bertze telesail batzuk, adibidez, Brasik edo, baina ez etortzen, bueno, beste telesail frantziar bat ere potentiak, gani bere garaian bertze plataformatutan ikusi nuen, eta bai pikoiztu dire, eta bueno, osea, holako edukiak ere ongi daude, a ber, gauzak aitortu behar dira ongiten direnean. Baina, iruditzen zait gehiago hartuko dola, guain berriki, bai, Donostin telesailen inguruko jaialdea egiten ari direna noain, egon zen ustut atzo edo, Alex Giberalde primeraneko ardura duna, eta iragarrizun adibidez, lau telesail berri aterako diela, guain uste dut atozen hilabetetan, euskal telesailak, eta bueno, hori ere primeran, oza, euskal telesailik ez da egon, azkeneko urtetan egon diola solte batzuk, ondarragoak izan zen neko boom, bueno, guain iragarri du bigarren zatia ondarragoakena, zeru hauak torriko dela, gehi bertze batzuk, orduan, hoi denak ongi etorriak dudik gabe, baina ez da hila hortan bakarrik zentratu primera. Nik uste falta zaio lekuzpegi global bat eta bikoiztia, bueno, ETB-en argumentu bat izan da, bikoiztia agiz garestia da eta gero ez du inork ikusten. Orduan, primeranek eskaintzen dizun aukerare da azpititulatzea, jatorrizko bertsioan, euskarazko azpitituluekin, orduan, bueno, gauza punteroak erakargarrigoan nik falta motatzen dituzte, ez dute dena bikoiztuak izan barri, segun ze zinema mota den, segun zeinei ez, ze target dagan, ba, azpititulatuara joan daiteke, ez dakit, nik hori botatzen dut faltan, eta iruditzen zait, aukerak berez egon badaudela, guain, lehentasunak, zein izango dien, ba, kusin bar. Esto, neri, atentzio asko dituzian, asko, primeranen, jarri zutenean, Maimat Fat Diary. Zen, nik dauzkat lagun desente, flipatzen zutela telesail horrekin, oso zaila zan osea, plataforma batean ikustea, eta derrepente geneukan euskaraz bikoiztuta. Berandu, bai. Bai, osea, egia, bai. Bai, geneukan euskaraz bikoiztuta, eta hori da gauza bastante punteroa. Hori, horrelako gauzak, ezakit, hori da niretzako sorpresa politetako bat, zera honena. Egia da, oso
sueltoa eta berandu, ez nago esaten ez. Bai, eta ni uste promo gutxirekin ere bai, ez? Jendiak ere berdindu jartzen dut telesera de inork ezautzen ez duna, eta onduan beste bat askoz kaineroa dena, eta jendiari, ez, ikustitu berdin, eta ba, guztak itzer den, eta jazta, baina, bai, ni uste dut, iten duna ere, pixkat gehiago promozionatzia ere, falta modatzen dut. Arkakusok esaten du, derbi gerl ere oso ongi dago. Berdina ikusten dugu, Arkakuso. Bai, elkarrekin bizitzate, ez? Ia. Bai, bai, neri ere gustatzen zait, derbi gerl. Bai, eta ontaz gain, gomendatu nahi dut Netflixen dagon pelikula bat, neri pila flipatzeitena, eta jakingo ez duela ia, Nimona. Osa, Nimona, mesez, ez pelikuloia. Ez que, boh, ona. Boh, eta hau euskeraz. Egontzan, Oskarretara nominatua, Nimonatua, eta hau euskeraz. Eta hori esan behar da, esan behar da. Bai. Esan behar da. Baina nik adibidez hori seme alabakin ikusi nun, eta pilo ba gustatu zitzaien, eh? Bueno, a ber, txikitxoak, bueno, 6 urte. Eta 8 urte, baina pilo gustatu zitzaigun, eta ja bi edo hiru aldiz ikusi dugu. Eta hori ez, aipatu dezuena. Igual promozionatzea hori ondo legoke. Bai. Bai, hori uste dut, bai, primeranen, bai, makusin ere gertatuko dela itxura du, eta egia plataformetan pantalla euskeraz hor dago, eta gauza punteruak zabaltze ikus aretan, baina du nirizmenare pantalla euskeraz dago, orduan gauza da, ba, abatarrekin adidez eta desenteko, ez, buma egonda eta jendia uste dut enteratu dela pixka, baina egia da, ba, Nimona bat bikoiztu zela euskerara, oza, jende gutxik jakingo dula, eta hola bertze hainbat ere bai, ez? Baina bai, hori promoa alde guzitatik falta, Katalunian, berriro Katalunia behiratutare, TV3-ek, uste dut, ostiraletan edo, bere albiste egitako bukaeran kultura zailan, beti anuntziatzen du, plataformetan ze bikoizte estrenatzen den katalanez, zinemetan, ez dakit zer, kare, hemen olako gauza bat, pentsa ezin da gaur egun, ez? ETV bai. Plataformetan errandetze estrenatzen den. Baina igual planteatu barko dio lako gauzak ebai. Ez dakit zeri begirari garen, ETV bestia kompetentzia bezala ikusten duen, edo ari garen denak Euskaran alde arraunian norabide berian, ez? Orduan, eskatori... Edo zer non ikusi, promozionatzea, ETV. Baitale. Igual hobeto, egolitzak, ez? Baitale, bai, logotxo bat ipintzea, edo zeo zer. Bai, nik uste, zer non ikusi dela supergakoa, emateko... aukera ezagutzeko gauza pila bat. Osa, zer non ikusirekin jakin dezakezu zinemetan zer dagon, bueno, YouTube-en zer dagon, plataformetan zer dagon, eta horrun, iruditzen zait, oso, nik net esango zabat, nire lehengo txiga, Nimona euskeraz mesez da 2017koa ustez, edo 2018koa. Baina, zan, tipo, hau ez da gertatuko, jakin unean... Osea, ikusi nun gau pasaz, porque neon, animona, eta egon nintzen, TikToken murga ematen jendeari, en plan de, animona estrenatuko, eta, nik nahi dut, ikusi jendea, nik Nimona estrenatzeko nekan ilusioakin, beste gauzekin, nik nahi dut, ikusi jendea esaten, hau estrenatuko, eta gaine euskera estrenatuko, eske, buah, pila flipatzen dit. Eta, nahi, pene matit hoi ez ikusteak, tio. Pene matit hoi ez ikusteak. Ondo dago lezetea, berrogeita mar euskeratu ditugu, bale, guai, superrondo. Osea, atope, eta urrengo urtean, bosteun, si, nik nahi detori. Baina nire tesatea norbaite, hau estrenatu dute euskeraz, eta da, nik gehien ikusi nahi deten pelikula. Bai, ni zurekin bat, hori, osea, uste dut hori falta zaigulare pixkatez, intensitate bizitza, ni gaiz The Voice, denboraldi berria, bueno, eta The Voice dena dago, baina denboraldi berria, esan hau irrikitan iristeko azpititulatua Prime-en euskeraz, eta aipatzeo jendeari, eta, bueno, eta, kauen, no, kistona da, eta hori euskeraz egotia, eta hori lortu da, ba, herriekimen bate ibildelako hor pelmada ematen, eta kistona da, ez, eta bai, bueno, leno aipatzen genuna, ez, ba, sareetan eta... Bai. Digitalki kolektibizatzia pixka falta zaigu, eta igual horrek ekarriko luke, ez, olako zera bai. Kolektibo gehiago, baina. Bai, bueno, justu hemen gaudenok, ez, igual bai hori sentitu deula. Bai. Baina, adibidez, oin, Avatar euskera zertentzu nien, ba hori, nire semea, karo, beti marrazki bizidunak ikusten, eta zan nionea, ostra, benetako serio bat, Avatarrena berria eta gaina euskeraz, eta, karo, zai zegoen semea, ez, ikusteko, eta neu ere, bai. Eta... Bai, hori igual zabaltzea, ez? Sentimentu hori. Bai, ederra. Hori guai dago, porque, nei batzutan tokatu zait ikustea
ikustea Twitterren, jende esaten, joe, semearekin abalabarekin jun naiz zinera, eta esan diot, euskarazko filma ikusteko, eta ez zunei jun, en plan... Nina zoietako bat. eta, klaro, eski hori da arazo... Bai, lotzen dute igual, ez, ja, euskaraz dago, ez da ona. Bueno, gure alaban kasun, gure alabak 10 urte ditu, eta, karo, bat, aipatu duguna, zin Euskadi zinetarako bikoizte dituna, dire, ba, gehienez 6 urteko, ba, ume txikientzako pelikulak, animaziozko eta infantilak, eta taratu, oza, nik hori iztun nahi ikustera joan. Nahiago joan ikustera, ez da gitzen, dela ja irudi realekoa, ja nahiago beste, baina, karo, eta nina ez Twitterren kagatzen den horietako bat, ze, eske, alabak, ez, hori iztun joango ikustera, txikientzako da, hori, ja, eske, arrazu, beti esan deuna, ez? Piskat utxune bat ere badao, ez? 6-7 urte arte zeuk esan dezu, lehen, eneko promozionatzen da, ez? Eta badaude edukinak promozionatzen dienak, betikoak, eta oraingo batzuk. Baina gero ja, behin 7-8 urte, hori, ba ez dakit, ja, ba, 15-16 urte dauzkaten arte, ja, helduen edukiak eta ja, sistematikok ikusten dien arte, hor utxunea badago, ez? Edukinetan eta promozioan eta bar, bai telebistan bertan, plataformetan, zinean, pixka bat denean, ez? Eta hor bai utxunea somatzen degula, ez da publiko erresa, hori ere esan berra dago. No, justo, nik uste dela publiko neko kritikoa dela, ez du gaipatu bezala, eta hau de transizio momentu batian, ez? Txikitatik goitu dira euskaraz ikustera, eta gero nahi dugun erabezaruan segitzi euskaraz, bat TikToken sortzen edo ikusten edo zakize, baina kara, tarteko urte horietan ez badugu deuse eskaintzen, ezinezkoa da, hor dagoen zera hori, usta, uste dela, adin tarte kritiko bat zaindu beharrekoa bereziki eta hoieri eduki erakargarriak eman, ba 8 urtetikan 14 urte arte naturalizatzeko poliki-poliki ikustuta bai azpidatzita ikusentzunezkoak ikustera, ba formatu guzitan, ez? Gainera katalanez katalanez. Esan barnuna zen Netflixen adibidez, bikoizt okerrez banago urtzi urkizu kargitaratuzun esango nuke umentzako bakarrik bikoizten dala. Osea, umentzako edukia bakarrik bikoizten dala. Badagola joera bat hortarako ere, ez? Umentzako bikoiztu eta helduentzako azpititulatu edo dana dalakoa, baina bikoizketa oso zentratua umen edukian, bai incluso plataformetan, egia da, gero Prime Videon ez dutela berdina egiten, eh? Baina... Primeek du beste zera bat, baina Primeek ditu beste... irizpide batzu, baina bidez, Espainiar nahiko kaka bikoizten du euskarara, zora, inongo zentzurik ez duna, un hipsteren Espainia bazia bikoiztute euskarara, eta favorez, zer da, bueno. Hori Primeek, baina egia da, beste gauza, Ben Affleck-en azkeneko Hipnotic, eta gauza batzuk bikoiztu dituzte helduentzako. Netflixek bai bikoiztu du izan du, oain arte gehien bat, aurrentzako, eta intzun hor mini telesail bat, ikusten ez dugun argia edo, hor, probatu, ustut proba bezala intzula, hau ingo dugu, elduentzako, abertzen moz funtzionatzen duen. Eta hori bai bikoiztuzun, eta berez nahiko txukuna ikusi nun, eta nahiko politata, baina nik uste izan zela proba bezala gehiago, eta gero zentratu dire gehiago, bagoan Avatar ere bigarren denboraldia eta hirugarrena iragarritu Netflixe, pentsatzen, espero dugu, horiek ere euskaraz bikoiztuko diela, eta bai, egia bikoiztua beti gutxigo dela, eta azpititulatua gehiago. Eta azpititulatua dena, logikoki, elduentzako da dena, orduan, bai, hori hula. Bai. Bai, gaina hori, ez? Fase kritikoa da hori. Azkenean, ez? 8-9 urtekin ja aurrak edo gaztetxok azten die, behaiek aukeratzen gehiago edukiak, ez? Nahet izan, 6-7 urte arte, ba, gian gurasoei kaso egiten digute, edo, bueno, meintzat, ez? Aukerak guk ipintzen dizkiegu, baina, kao, ja azten dienean behaiek aukeratzen hori da, ez? Fase kritikoa eta hori lantzea, ba, izango litzake interesgarria, ez? Behaiek iniziatiba propioz, ba esatie, ez? Joe, ba, hau euskeraz dago, edo edukin hau zona da, hori da landu berreko beste esparru bat, ez? Arkakuso dago modo troll eta esan du, joe, zara konturatu txikitan entzumena lantzen dute helduaren irakurmena, eta listo, ega ateratzeko bidean. A ber, positibo nahi balin bada jarri, bai, bale. Ez, baino, buf, dago bastante, joe, komplejoa da, nere ustez, herri txikia gehala, eta, a ber, azkenean ez gehala horren beste euskaraz dakigunak. Osea, bueno, 7000 uste, teolako zerbait da, zenbakia. Ta, klaro,
plataformekin presio egitea, globalki kontatzen duten plataformekin gainera presio egitea gauza komplejoa da. Alde horretatik, eta egia esan, ez etorren horretara, baina lehen esan barnu eta zuzait, lorpen bat eonda, ez deguna aipatu ustedet, eta euskarazko edukiak Netflixen Euskal Herri osoan ikus daitezkela orain. Orain dela gutxira arte zintziala okerz banago ez? Bai, guen dela gutxi iragarri zuen pantaiak euskaratzek, haustu eta bat arreta gero edo, iparraldian... Bai, uste baietz. Bai, ikusi zitezkela. Printzipioz, bai, bueno, pantaiak euskaratzek mugimendu batzuk eta intzitun, ez? Uste bere garaian, eta, bai, bueno. Bai, egidazu gaipatze duzuna, oza, hizkuntza txikia gara, karo, katalanakin berakin konparatutare, hizkuntz, hiztun kopuru aldetik eta txikigua, eta egia da, ustut, berrian edo guain berrike ateratzen, Europa mailako hizkuntza gutxituen artean, euskera da, ba, plataforma horietan dagoen bakarrenetakoa. Eta kristona da, egia lortzen ari dena kristona dela, baina jaketa hori lortu duen, baina uste dut, baina indikan pixkak egio estutzeko moduan gaudela, plataformekin, eta hori, ba, agintariek ere plataformekin harremanetan jarri, ba, ez du gaipatu, baina ez dakitzen bat film bikoiztu ziren eta telesail bere garaian ETB-en audio guzi horiek Katalunian jasi direna plataformetara bialtzen ETB guatikan ez du egin. Open datan Jaurlaritzak, bueno, Movistarrekin duen akordio baten bidez, euskaraz azpititulatzen dire X pelikula urtian, gero dago open datan jarrita azpititulu guzi horiek, hor daude, zip karpeta bat dian utzita, ez dira iristen plataformetara, orduan, osea, lan haundia dago iteko, eta lan erresa, osea, ez dena berez. Osea, literalmente da, torrentak elikatzeko, osea, punto zip hori da, torrentak elikatzeko, osea, jendeak torrentak egiteko, euskarazko azpitituloekin, porque ez que da, bai, da oso lotxagarri, eta bai, baitare. Eta ez dakitzen bat filmetikan, ez dakitzen bat, daude plataformetan, orduan, eta zergatik ez daude azpitituloekin horiekin, ez, ba, hor, lan... Lana oiteko nahi aina. Neri gustatzen zitean pila bat serie bat, Schitt's Creek, super guapo dago, eta zegoen Movistarren euskarazko azpitituloekin, pasatu zan HBO-ra, eta juntzian azpitituloak, eta akabo azpitituloak. Eta horrein ikus egiteko bakarri gazteleraz. Claro. Bai, bai. Ba, hola, milaka, uste milatik gora daude pelikulak, eta telesaio ez da izen bat, osake... Bai, porque da, 2013 esango nuke, holako zerbait, hitzarmena, osa, dago, karpetan, deskargatzen balin bat zuen, deskargatzen da, deskargatzen bat zuen, karpetak daude urteka, eta esango nuke lehenengo dara 2013 edorrela. Bai, lehen urteetan gutxigo, baina bai, azken urteetan desente azpitulaturi, eta gauza... Joker, ez da gitzen, oza, gauza potentiak ere, azpititulatu dire euskeraz, eta Netflixen adidez dago Joker, ez dago euskeraz azpititulatu, azergatik, einen hau da azpititula horiek, Eusko Jaurlaritzan diruakin, oza, bueno, hoxe. Bai, hori mobidotea da. Bale. Zuek, por zerto, txateko jendea, galderak inditzakezue, oza, irakurtzen nago, baina galderak inditzakezue. Ez dakit, zerbait gelitu zaizue komentatzeko, eske, a ber, bakit, irurak egonen gaitezkela asko, eta ni usten bali manaiz, denbora asko egonez, baina ordu bat goaz, eta uste... Bai, nik jo amarra ukat, eh? Bale, ondo, oza, que perfecto, perfecto. Bai, ni bilinutun edo, pena hundiz, baina utzin bertzaitu uste. Bale, orduan, azken nitza, ezakit zerbait nahi zuen esan izteko, ideiaren bat, zer datorkigu etorkizunean? Lehen aipatu eguna, ez? Hemendik ba ikusten ari den jendeari ba zabaltzeko, ez? Eskakizuna, alik eta jende gehien iristeko ba egiten dena, ez? Agian hori ez da hain zaila, ez? Sarean zabaltzea, lagunekin hitz egitea eta behintzat dagoen hori ja probesten joatea, ez? Gero eta jende gehiago izateko, eta bueno, ba hori lantzen joateko, ez, lehen esan deguna, eta gune horiek sortzeko, ez, jendea elkarrekin, ez, eta behintzat jendeari dela lanean, eta euskaraz kontsumitu nahi duen hori, edo ez dakiena, besterik gabe, behintzat enteratu da dira, eta iristeko, ez, egiten ari dena, agian nik hori pixka bat aldarrikatu nuke. Bai, nik ere pixkat punto bat hildo bertxutik, hori,
jendiari norbanakoari zer non ikusi egin tabarraman, eneko kiteun bezala. Erraminta, uste dut, nagusia izango dela, pixka zentralizatzeko euskeraz plataformetan, eta ez plataforma oiko eta makarri, ba, sortzaile plataformetan, zabiltzatenak Twitchen, TikToken eta barrere, ja nola ematen diogun forma sartzeko zer non ikusi nere pixkat. Norbanakoei hori, eta gero uste dut, bai norbanako bezala, baino agintariei begira, uste dut lana dugula iteko, eta deialdi bat dugu, uste dut, aipatu gabez nuke utzi nahi, maiatzan manifa dugu Jaurlaritzan aurrean, Eusko Jaurlaritzari eskatzeko aldatu gidoia, Euskararen alde, orduan zer non ikusi, pantalla Euskaraz hor daude deitzaileen artean, bertzea hainbat, ekimenekin batera eta uste du norbanako bezala, ba, olako ez, deialdiak eta zabaltzia gure ingurun eta gero alik eta jende gehien, ba, lortzen badugu manifa txukun xamar bat, ba, guain datorren Jaurlaritza berri oneri, gobernu berri oneri ere pixkat ikustia, ei, Euskara pantailetan ere importantia da, Euskara nahi bali madugu pixkat erdigunean jarri, orduan uste dut, horixe, zabaltzen badugu inguruan eta deialdia iten bali madugu inguruan eta agertzen bagara manifara, ba, horixe. Vale, ba eskerrik asko biei. Bakizuen bezala. Kanal honetan beti daudelateak irekita gauza hau ezitza egiteko eta euskal komunitateari ahotsa emateko, así que hori. Eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko ikuslei eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko ahotsa emateagatik. Eskerrik asko. Nazarka hondia. Bai, agur.